beste hitzarmen bat, eta injustu hitzarmen horretatik eratorritako Jamalairen bekaren berri ematera gatoz. Eta, zer baino lehen, aluan ditudan ideak aurkeztuko ditut, uste aski ezagunak, baina Lore Agirre eta Aritz Azurmendi jakinetik, eta hemen ezkerrean Maneix Tokaldai. Esan guretzat ohore bat dela, halako bidaide bikainekin beste egitasmo partekatu bat abian jartzea. Izan ere, Usurbilgo Udala eta Jakun Fundazioaren arteko lankidetza eta elkarlan aspalditik dator, eurekin batera 2017an abiatu genuelako Udako Euskal Unibertsitatearen eskaintzaren barruan, Usurbilen jakin jardunaldia antolatzeko hitzarmena osatu genuen orduan, hiru erakundeon artean, eta injustu, justu bentsa eginen, komendatzen aurtengoa 6. edizioa dela, eta hori bezala oso mamitsu datorrela. Eta horrein arteko bide honek, erakutsi digu ze bide lagun apartak diren bai web eta bai jakin, lanean serioak eta finak, eta gainera sekulako ilusioa eta gurina jartzen dute euren zereginetan. Askotan esan izan dut oso erraza, aberasgarria eta gustagarria dela egin lan egitea. Eta injustu urte hauetan landu eta lortutako konplizitateak eta elkarrekiko konfidantza honek ahalbidetu du orain Juan Mari Torrealdai beka abian jarri ahal izatea. Eta zergaitik Juan Mari Torrealdai beka, uztailaren 21an beteko dira 2 urte Torrealdai zela, eta Torrealdairen izena eta izana uztartuko zituen egitasmo bat abiatzeko nahian azaldu genion Usurbilgo Udaletik jakini, ezin zuen bestela izan, jakin izan behar zuen, ezer izan bada jakin Torrealdairen etxe eta jardunerako eremu nagusi izan delako ez. Jakin aldizkariaren zuzendaria izan da, 1977-2014 arte, eta hiltzenean ere Jakun Fundazioaren lehendakaria zen. Ibilbide luze eta oparoa egin du Torrealdaik euskalgintzan eta kulturgintzan, nola arlo akademikoan eta ikerkuntzan, ala arlo sozialean ez, eragile eta pertsona konprometitu gisa. Eta ezin aipatu gabe utzi ere euskararen eta euskarazko sorkuntza idatziaren ikerlari eta katalogatzaile gisa egin duen lana, gure hizkuntzak jasandako zentsura eta jazarpena landu izan baititu, eta hainbat iritzi eta liburu utzi baititu idatzita gai horri buruz. Eta trebentzia ez bada gustatuko litzaidake bere jardunetik bi alderdi azpimarratzea. Batetik, pertseberantzia eta koherentzia. Gaur egun oso ohikoa da haizealde ibiltzea, baita ikerlarien artean ere, furi-furian dauden gaiak hartu, modakoak eta hortxe batetik bestera aritzea. Aldiz berak tinko eutsi zion bereari eta etengabe jarri zuen mahai gainean auziaren muina ez, muineko auzia. Euskararen jazarpen eta zokoratze historikoa. Eta horrekin batera azpimarratu nahi dut ere lan horren sendotasuna. Memoriain axalekoaren garai hauetan, errelatoa gora eta errelatoa bera gabiltzan honetan, euskarri sendoa eskaini zigulako nondik datozen, non gauden eta zertan ari garen konprenditzeko eta horren arabera jarduteko. Eta azpimarratu nahi dut ere Torrealdaik Usurbilen utzi duen arrastoa ere. Esate baterako, lehen aipatu dudan jakin jardunaldia. Herria eta unibertsitatea, jakintza eta jendea batzeko xedez abiatu baitzen bere bultzadaz ere jakin jardunaldia, besteak beste ere Usurbil euskal kulturaren altzo izan zedi. Duela gutxi esan dugu herri baten atxorrik preziatuena bera gozatzen duten herritarrak direla, herritarrek egiten dutela herrian, herri bizia, benetako herri bizia. Eta badirela herritar batzuk herria egiten dutenak zentzu guztietan. Eta horixe izan zen bera. Herrigile, herrizale, herrikide, herrikoi.
Herria egin du letra handiz Juan Mari Torrealdain Usurbilen, eta Usurbildik egin du letra larriz Euskal Herria, euskeraren herria, gure herria. Eta inpustu, Usurbildik beka honen bidez Euskal Herriaren beste ekarpen bat egiteko bokazioz jaiotzen da egitasmo hau. Torrealdain bere bizitza osoan aritu den horretan sakondu asmoz. Ikerketan, herrigintzan, divulgazioan eta batez ere etorkizunari begira. Pertseberantziaz, koherentziaz eta sendotasunez. Juan Mari Torrealdain beka gero loreak eta hitzek sakonago esplikatuko dute, beka kultur ikerketak eta egitasmoak sustatzeko sortu da bereziki, Torrealdain berak jorratu izan dituen esparru guztietan. Eta lehen aipatu dudan bezala, bekaren egitasmoa sortu, abiatu eta kudeatzeko lankidetzaz hitzarmena sinatu dugu erakundeen artean, Usurbilgo Udala eta Jakin Fundazioaren artean, eta hitzarmen horretan zehazten dira bakoitzari dagozkigun zereginak. Jakinek, bete behar, hitzarmenetik eren ondorioz, jakini dagokio, 2 urtean behin beka deialdia gogoetatu, diseinatu, antolatu, lotu, zuzendu, koordinatu, ez da dinamizatu, guzti hori nola baita esateko, bekari lotutako epaimaia ere antolatu eta koordinatzea, eta 2 urtean behin bekaren bidez egindako gogoeta eta ikerketen emaitzak gizarteratzeko lanaren zuzendaritza, gainbegiratzea eta koordinatzea. Eta Usurbilgo Udala, urtero egitasmo honi zuzenduta 15.000 euro bideratuko ditugu. Lehen edizio honetako gaia euskera eta kultura gaurko eta biharko gizartean izango da. Azken aldian, krisiaz eta krisi ez ari gara. Bide gurutzearen metafora da maiztuena gure artean, eta berriz ere galdera bertsuaz. Nola heldu behar dio kulturgintzak biharko egunari. Hauxe da gure kezka eta ekinaren arrazoia, izan ere Torrealdain sarri esaten zuen bezala, izatea, ekitea da, eta egiten duguna bagara behar dugu garaiko egoerak aztertu eta etorkizunerako bideak planteatu. Horixe topatuko dugu hain justu Torrealdairen obra osoan, eta ari hori ezeteko bitartekoa izan nahi du beka honek. Aria eten ez dadin. Eta horixe da gure irudiko, Torrealdain egin diezaiok egun aitortza eta homenakirik honena. Eta eskerrik asko izane, zuri berdik, eta zuk utzitako puntua segiko denik eskerratu osatzen ez da. Lehen dut esan, Juan Mari Torrealdain ondo berezia duela, beka honen antolakuntza. Eta bereziki, ikerketa, transmisioa, sozializazioa bilatzen dituelako, ez da. Omenaldiak ondo daude, kale eta plaza bataiatzen bere ondo daude, baina Juan Mari berak ere askotan esaten zuen, jakinen digitalizazio lanekin, pentsamenduaren, euskal pentsamenduen digitalizazio lanekin hasi ginenean esaten zuen. Benetako omenaldia hau da, ez da, egindako obra eskura jarri, kasu honetan, beka bat antolatu, ikertzen segitzeko, ez da? Beraz, segurazki bera ere konformen egongo zen formula honek. Eta beraz, jakinen izenean eskerrik asko Usurbilgo Udalari. Eta bereziki zure agurtzani, zure ideia izan zen, eta segituan adostu genuen, eta tita batean iritsi gara bana oso ondo eritxea, ez da? Kultur ikerketak eta egitasmoak sustatzeko xedea du beka. Eta Juan Mari Torrealdain beste gauza askoren artean, militante euskaltzale, pentsalari, ekinlari izateaz gainera, ikerlari ere bazen. Osasunmendik beti esate zuen, Juan Mari sartzen zen edozein proiektutan, txiki, handi, luze, labur, beti etorriko zuela txosten batekin, ikerketa batekin, beti ikertuko zuen. Eta beraz, bere berezkoa zuen, soziologoa, kazetaria zen aldetik, ikerketarako begira da. Ez ala ere, ikerketaren zein moduz egitekoa ez da. Eta horre,
nuke nabarmentzen, lehenik eta bain esango nuke ez zuela ikertzen abstraktoan edo ideien loriaketan edo teorizazioetan, baizik eta ikertzen zuen gero ekiteko. Errealitate bati erantzuteko, errealitate bat eraldatzeko. Beti marko bateko. Eta markoa da Euskal Herria, Euskara, nazioa. Zer behar du, nola behar du. Eta hori nola egin, beti begira oso zorgira, beti kritiko, bai bere posizioetiko eta bete errealitatea ulertzeko horretan, konplazentzia gutxirekin, eta gauzak nolabait ahalik eta modu errealistenean, baina aldi berean kokatu eta sustraitua egiteko helburuz. Eta esango nuke beka horren zentzua ere hori dela ez da. Asko ikertu zuen, Juan Marik, eta esan bezala beka honek Juan Marik Turraldain izena izateaz gainera, Juan Marik hainbeste ikertu zuen, nolabait bere eremu guzti horietara bideratutako beka bat dela. Baina hainbeste ikertu zuen eremua oso handia dela. Eta segurazki eremuiek ere zabalduko dira, badatozen lanekin ez da, baina nahikoa, esango du baratza, ondo prestatua utzi zigula ikerketak segiz izan. Datu batzuk esatean, 24 liburu, 47 liburu zati, 517 artikulutan jasoa dago bere pentsamendua, eta asko ikerketak dira. Ikerketak, saiakerak, pentsamenduaz, beti ekite horri begira. 1973an, bere lehenengo liburuan, Irautzaz liburu idatzi zuen, eta postumoki iaz argitaratu zitzaion, edo argitaratu genion, egunkari izate ziren arrakasta liburuetan. Denak ikerketak. Kokatu sustraituak, erantzuteko errealitate bati, eta etorkizun bat. Marrazteko bide bat egiten. Zer ikertu zuen Torralde, edo ze eremu ditugu, beka honetan ere nolabait oinarri gisa erabiliko ditugunak, ez horregatik oinarri mugatu, eta nik zazpi lerro markatu ditut, ez? Alde batetik ikertu zuen euskalgintzaren beraren izaera. Ze euskalgintza mota nahi dugu, ze estrategia, ze egitura behar ditugu, horretaz asko idatzi zuen, eremu diferentetan. Bigarren eremu bat, oso bere belaunaldikoa baita ere, zergatik eta zertarako euskaldun izan, oso bere belaunaldikoa eta horrengo ere, bai, ezta? Zergatik eta zertarako euskaldun izan, ez? Galdera txinre duri, baina ardatzekoa eta zentrala duguna, ez? Eta horren gainean pentsamendu oso bat sortu zuen, ezta? Eta praktika baten marmitu gainera. Hirugarren ikerketa eremua Turraldearen esango nuke Euskara Batuaren estatusa eta sozializazioaren behar. Bere garaian, ikaragarri garrantzitsua, Euskara Batuaren sorrera eta guzti horretan, baina geure historiaren joera ziklikoak eta gaur ere berriro, esan dugu, bazterreko gai bat ez dela, ezta. Eta beti hizkuntzaren batasunaren azpian, betiko markoa, kultura eta nazioa oinarri hartu. Laugarren puntua, liburugintzaren ikerketa. Hau nolabait bere ardatzetako bat, lan monumentala, beste inork egin gabea, 76an hasi, eta 40 urtetan zehar, urtez urte, euskarazko liburuaren ikerketa. Beti ere ulertuz, soziologoa zen heinean, liburuaren ikerketak kultura baten osasunaren berri ematen dira. Etzen katalogazio gutxea bezala. Ikerketa eta nolabait bide arrisku eta indargunen zelarritzen lan bat. Eta horren ondorio dira bere liburu ezagun asko euskal idazlea gaur, eta 20. mendeko euskal liburuen katalogoa, euskal kultura gaur, 27koa, eta jakina aldizkarien urtero argitaratzen zuen ikerketa. Beste lan ildo nagusi bat baita ere eta horrekin lotuta Liburutegi Nazionalaren egitasmoa. Honetan ere asko ikertu zuen, asko begiratu zuen, atzerrian zer eginda, nola eginda, zer egin dute hizkuntza handiek, zer egin dute hizkuntza txikiek, zer behar dugu. Eta horre ikerketa makulak idatzi zituen, eta gauzatzerik lortu ez zuen goiteko egitasmo bat esan eskikerak penaz begiratuko zuen, eta agian guri dagokigu horri ere heltzea. Urreko eremua, 6. liburugintzaren tiraka noski topatu zen zentsurarekin. Eta hori izan da bere ardatz nagusi bat, euskararen zentsuraren gaineko ikerketa. Frankismoaren garaian bereziki, baina baita ere, euskara lotu
Eta ez bakarrik zentsuraren gaineko ikerketa, baizik eta baita ere hori ikertzeko metodologia bat sortu izana. Unibertsitatean eta nolabait onartu zaio, modu bat nola egin dugun hori ikertzeko, ezta? Eta azken puntua aipatuko nugunik euskarazko komunikabidea. Bai aldizkaritza, bai eguneroko baten beharra, bai egiteko modua, eta sekulatera bere doktore tesitako bat, bi izan zituelako, Euskal Telebista eta Euskara Izendupean egin zuena. Beraz, esan bezala, ikertzea beti zentzu batekin, praktikara begira, herri bati begira, eta etorkizun bati begira egiten zuen. Ez ikertzeatik, baizik eta funtsu horrekin, ezta? Eta beraz, esango dugu, Torrealdai ireki zituen eremu guzti horietan badagoela oraindik zer ikertua, zer sakontua, gaur eguneko errealitatera ekarrita, gaur eguneko auzietara eta gaur eguneko errealitatera. Garaiak ere aldatzen dira, baina, ardatz batzuk, galdera batzuk, finko xamar mantentzen dira marka beran baren, ezta? Eta hori xena inkortu izan deka. Ikerketa bultzatu, baina baitere ikerketa horren herriatzea, sozializatzea eta transmisioa, eta beti, gurtzanek ere esan du, eta Juan Marik askotan esaten zuen, eta idatzi zuena, katea ez dadin eten, kate horrek serio izan. Urratxo berriak ematen, alde kontra, aberastu, zabikatuz, eta etorkizun bat eskatuz. Bueno, nik emango ditut Juan Mari Torrealdaikekaren aurtengo edizioaren oinarriak edo horien laburpen bat, markoa oso ondo aurkeztu dutelako bai Agustin eta bai Loreak. Orduan, Juan Mari Torrealdaiken obrak zedarritze duen eremu zabala hortan, lehenengo edizioa izan da aukeratu genuen nahiko orokor planteatzea gai. Nahi genuelako alde batetik azpimarratu eta bestetik balioetxi Juan Mari Torrealdaik ikertu dituen gai horietaz gain ikertzera hurbildu den espiritua. Beti joera berrien izan, honako baliagarri ziren eztabaida erantzun eta proposamenen izan. Eta horretik, guk ere kulturgintzan gaur egun ze euskarazko kulturan gaur egun ze arlotan dauden eztabaidak, ze esperientzietatik atera daitezken etorkizuneko ideiak edo irakaspenak hori da bilatzen duguna. Azkenean jarri dugun galderetako bat da non daude etorkizun desiragarriago baten aztan gaur egungo kulturan eta horren diferentzioa litzatekeena edo alderantziz nolakoa imaginatzen da gaur egun etorkizuneko euskal kultura desiragarria. Orduan gaia horri heltzea izango litzateke eta hori daiteke kulturgintzako arlo desberdinetatik ikerketa estilo tradizionalago batean edo esperientzien ikerketa baten bitartez eta horien gaineko gogoeta baten bitartez, baina nolabait ezagugarritzen du egoeraren irakurketak egiteak etorkizunerako irakaspen eta bidei buruz gogoeta egitea. Orduan, aipatu den bezala emaitza askotarikoa izan daiteke, ez du liburu bat bilatzen derrigor, izan daiteke ikusentzunezkoa, izan daiteke webgune bat, izan daiteke erakusketa bat, edo ikertutakoa transmititzeko balio duen edozein euskara. Baina bai balioesten dugula izatea divulgazioari edo behintzat herritarrei transmititzeko ez da izan, aipatu den bezala, unibertsitateko liburu batean geratzeko liburu batean. Deialdia banaka edo taldean aurkeztu daitezke, eta horretarako egin behar dena da, eskatzaileen datuekin eta ikerketa proiektuarekin e-mail bat bidali, Orroñarrietan dagoen JMTBK agindua jakin dugu euskera. Eta horretarako EPA izango dute 2022ko urriaren 24 arte. Bai eskatzen dugu proiektua izen gabe aurkeztea, eta garrantzitsua da, ze epaimahaiak ebaluazio itxua egin du. Eta ebaluazio itxua egiteko proiektuak ez du izenik ekarrika. Epaimahaia jakinek osatutako 5 adituk
Joakinek bildutako 5 aditu osatuko dute, eta erabakia deialdia itxi eta handik hilabete batera emango da ezagutzea. Baldintzei buruz berriz, aipatu dira, ikertzaileentzat 14.000 euroko saria dago, gotzeta, eta hortaz aparte, sortuko litzateken Euskarrian ere, antolatzaileek lagunduko dute. 18 hilabeteko ikerketa izango da, hau da, beka jasotzen duenak, 18 hilabete izango ditu antolatzaileei emaitza aurkezteko. Eta tartean, bilera moduko bat, jarraipen saio bat egingo da, epaimahaitia antolatzaile eta irabazlearen artean. Eta besterik ez, jakin interesatua da guztiak, Pekineko webgunean aurkitu dituela oinarri hauek, eta baita beste informazioa